Egun batean, umetxo baten eskuan, 5 anai-arreba bizi ziren. 1, 2, 3, 4 eta 5. Hau, atera denek txikia. Txikiena zen. Eta beti zebilen pozik alde batetik bestera saltoka. Hau, atera denek. Argiena zen, eta beti dena zekien. Norbaitek zeruaren kolorea galdetuz gero, nik dakit, erantzuten zuen beti alai. Urdina da zerua. Eta hau altuena zen. Eta izarrak ukitzerainoko saltoak egin eta zeruan barna ibiltzen zen bueltaka. Eta hau, maitagarriena zen. Eta edozein ikusten zuela ere, beti musuak ematen ibiltzen zen. Eta laztanak ematen. Baina hau, atera denek hau. Hau, indartsuena zen. Eta badakizu ezer egiten zuen bere anai-arrebekin? Txikiena, atera denak txikiena. Txikiena ikusten zuenean, jo egiten zuen. Jo. Eta hemen, argiena ikusten zuenean ere, badakizu ezer egiten zuen, bere gana hurbildu eta jo. Eta altuena ikusten zuenean ere, atera denak altuena, bere gana hurbildu eta jo egiten zuen. Jo. Eta maitagarriena ikusten zuenean ere, bere gana hurbildu eta jo egiten zuen. Jo. Eta horregatik, egun batean, bere aitatxo, bere gana hurbildu eta esan zion, Indartsu, zergatik jotzen dituzu zure anai-arrebak? Nahi dudalako. Jo beharrean, ongi zaindu eta maitatuz gero, behar duzunean, hor egongo dira. Eta orduan, indartsuena pentsatzen hasi zen. Eta hortik aurrera, txikiena ikusten zuenero, badakizu ezer egiten zuen, bere gana hurbildu eta musutxo bat ematen zion. Ea denak musutxo bat. Eta hemen, argiena ikusten zuenean ere, bere gana hurbildu eta musutxo bat ematen zion. Eta altuena ikustean ere, bere gana hurbildu eta musutxo bat ematen zion. Eta maitagarriena ikusten zuenean ere, bere gana hurbildu eta musu pila bat ematen zizkion, emaiozue musu. Eta horrela, negua iristean eta indartsuenak hotza zeukanean, bere 4 anai-arrebek besarkatu egin zioten. Eta hala bazan, edo ez bazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila zuen etxetako plazan.